Maristak Bilbaoren hezkuntza proiektuak egunero blaitzen ditu bere guneak, goitik behera edatzen den esentzia da, gaur egungo hezkuntzara egokitutako gelen bidez, gela berriztatuen bidez eta ikaskuntza aktibora, topaketara eta bizikidetzara bideratutako txokoen bidez. Esperientziak partekatzeko eta hausnartu ahal izateko guneak, ikasleak horietan egunero babestuta sentitzeko. Haur hezkuntzako ikasgeletatik, hezkuntza berritzailearen oinarritik, batxilergoko ikasgeletara, gune ireki eta gardenekin, neska mutilek beraien potentziala atera eta beraien hezkuntza etorkizuna sendotasunez ehuntzeko. Gune hauek, pasilloetatik gelen barrualdera, ezagutzara gonbidatzen dute modu praktiko motibagarri eta entretenigarrian. Maristak Bilbaok burutu duen gelen berrikuntza arkitektura pedagogikoan oinarritzen da. Aurren arteko harremana eta interakzioa, lan kooperatiboa, proiektuetan oinarritutako ikaskuntza, motivazioa, hazkunde pertsonala, teknologia berrien bidezko lana edo hezkuntza zientifikoa eragiten duten erabilera anitzeko espazioekin. Zientzia gune eta laborategietan bezala, non ikasleek beraien ezagutzak esperimentatzen, praktikan jartzen eta frogatzen dituzten, edo robotika gelak, non STEAM-Go bezalako proiektuekin, ikaskuntza zientifiko eta teknologikoan aurrera egiten duten. Egungo behar pedagogikoetara egokitzen diren instalazioak, neska mutilen arreta pertsonalizatua ahaztu gabe. Izan ere, Maristak Bilbaoren hezkuntza proiektuak berebiziko garrantzia ematen die ikasleei eskainitako orientazioari eta laguntzari. Hortik, bizikidetza bulegoa bezalako guneak, berdinen arteko ulermena edo tolerantzia bezalako alderdiak lantzeko. Edo orientazio eta kurrikulum aniztasuneko gelak, funtsezko alderdiak Maristak Bilbaoren hezkuntza proiektuan, neskamutilak beraien hezkuntza garapen pertsonalizatuan gidatzeko. Ikastetxeko instalazioek ere lekua uzten dute hazkunde pertsonalerako eta baloreetan hezteko. Txanpainat espazioa eta lasaitasunaren txokoa dira horren froga. Isiltasuna, emozioak, barnekotasuna, funtsezkoak ere ikastetxean. Baloreetan oinarritutako hazkunde horretan, instalazioek iradokitzen duten jasangarritasunak zeresan handia du. Umeek naturarekin harremanetan esperimentatzen duten eta ingurumenarekiko errespetua garatzen duten hortu ekologikotik, barruko lorategi eta pasilloetara gure ingurunea zaintzearen garrantzia islatzen dutenak. Men sana incorpore sano, kirolak eta ari atxikitutako osasunak, trebetasunek eta baloreek berebiziko garrantzia dute ere Maristak Bilbaoko proiektuan. Gimnasioa, frontoia, tenizelaiak edo igerilekua bakarra Bilboko ikastetxe batean, bezalako kirol instalazioek, aukera ematen dieten neska mutilei eskola orduetan eta eskola orduetatik kanpo kirola egiten jarraitzeko autokonfiantza eta segurtasuna sustatzen dituzten bitartean. Hezkuntza artistikotik, irudimenetik eta sormenetik ere igarotzen diren hezkuntza ardatzak dira ikastetxe osoa blaitzen dutenak. Plastika gela eta tailerrekin, antzerkiarekin, jakinmina eta pentsamendu artistikoa pizten duten horma irudia begikorrekin. Giro hori Maristak Bilbaok dituen eta garapenerako hain garrantzitsuak diren patio, zabal eta jolas gunetara heltzen da. Elikadura bezala, nutrizio orekatu eta osasungarriaren aldeko apostua gure sukalde propioetan gauzatzen da egunero. Sukalde horietan kalitatezko menuak egiten dira, osasungarriak eta elikagarriak kalitate estandarren arabera. Maila handiko hezkuntza proiektu sendoa, etorkizuneko pertsonak eraikitzeko espazio eraginkorretan oinarrituta.